Kaixo. Jarraian, ikasleak beren artean komunikatzeko dituzten kanalak eta elkarlanean aritzeko dituzten plataformak eta honen aukerak aurkeztuko dizkizuet. Horretarako, pantaila zuekin partekatuko dut. Bezala, ikasleek beren artean komunikatzeko eta irakasleekin komunikatzeko Teamseko txata izango genuke. Hemen, ikasleek irakasleekin komunikatzeko aukera izango dute. Eta baita ere, beraiek taldeak sortu eta beraien artean komunikatzeko bide izango dute. Edo beraiek bat bestearekin komunikatzeko aukera izango dute. Batez ere, lan taldetan ari direnean kontsulta ezberdinak egiteko. Normalean, momentuko kontsulta puntualak izaten dira. Eta hor ikusi daiteke materiala partekatzeko aukera ere ematen duela. Honetaz gain, elkarlanean aritzeko badauka Teamsek ere bere aukera. Nun, beraiek sortutako karpetetan dokumentu ezberdinak partekatzeko aukera izango duten. Hemen ikusten daitekeen bezala, ikasleek beraiek sorturiko karpetak eta dokumentuak partekatzen dituzte elkarlanean aritzeko. Jarraian, sortu diren baliabide eta eduki digital horiek nola partekatu diren adieraziko zaizue. Horretarako, zuekin pantaila partekatu. Baliabide digitalak ikasleekin partekatzeko Teams plataforma erabiltzen dugu. Non, erronka bakoitzean landu beharreko dokumentazioa igotzen den. Bai, erronka bera eta erronkan egin behar diren gutxieneko lanak zeintzuk diren. Horretarako, materiala izeneko karpetarekin moduluak daukan material ezberdina igotzen da. Aipatutako aurkezpena, bai PowerPoint formatuan, bai PDF formatuan. Eta honetaz gain, beste hainbat dokumentu irakurri eta beraien ikaskuntzak sakondu dezaten. Guzti honetaz gain, erronka bakoitzean rubrikak ere igotzen ditugu. Ikasleek ebaluatua izango den itemak zeintzuk izango diren jakiteko eta beraien lanak horren arabera doitzeko.